Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera goizeko 6etan hegazkin alemaniar bat Heinkel markakoa Kontxako badiako uretan erori da, baino etxearen parenean itsasertzetik hurbilen dagoen aldetik. Istripoa izan duen hegazkinak bi kanpai buelta eman eta itsasertzean ondoratu da. Bueno, lasai entzule, ez da azken orduko albiste bat. 1945 gaurko egunez gertatutakoa baizik. Egun hartan, Leon de Grel, Belgiar nazionalitateko nazi nabarmena, Kontxako hondartzaeraino iritsi zen Norvegiatik zetorrela. Naziek beren botere guztia galdu zuten eta Europatik ihes egiten hasi ziren. Hitlerrek bere buruaz beste egin berri zuen eta Sobietarrak Berlinera iritsiak ziren. De Greli ordea ez zitzaion ondo atera jokaldia. Amez bat beti egoten nintzen, haren bizitan zai, haren bizitan zai. Haien emak euria eta bazo eionak seinalatzen zizkidan. Dirudienez, Luftwaffeko Heinkel bat hegazkineko pilotuak ezin izan zuen ekidin hondartzaren mendebaldeko aldean agiri diren arroketako baten aurka talka egitea. Hori diote behintzat garai hartako kronikek. Aeroplanoa 300 km orduko abiaduran omen zetorren. Gertaera ikusi zuten donostiarrak harrituta itsasertzera hurbildu ziren bidaiariari laguntzera. Aurrak zirrara bizian jarri ziren eta De Grelen hegazkinetik puskak erauztera oldartu ziren. Ez zekiten baina historiaren zati batekin geratu zirela. De Grel 15 hilabetez egon zen Mola ospitale militarrean, gaur egungo Atotxako epaitegietan. Gerora, memoriak idatzi zituen, eta de Stalingrado a San Sebastian atalean, bere iesaldian bizi izan zituen gorabera batzuk kontatu zituen. Esan zuen nola Espainiar biluzi batzuk, taitiarrak ziruditenak, ondoratutako hegazkineraino iritsi ziren. Ara, oiana, orain donostiarrak taitiatarrak zarete. Bai. Ba, guazen taitira. Belgikako nazia lasai asko bizi izan zen ondoren Andaluzian etzen izkutatu. Aitzitik bere boterea eta eragina erabili zituen 1976an CEDADE Europako adiskideen Espainiako zirkulua sortzeko, Bigarren Mundu Gerraren ondorengo lehen erakunde neonazia. 88 urte zituela hiltzen Malagan. Eta De Grel Donostiara iritsi zen egun berean, 1945ko maiatzaren 8an, naziek ezkutuan zuten artelan bildurmarik handiena topatu zuten Austrian, gatz meategi batean. Europa osoan lapurtutako artelanak bombardaketetatik babesteko Altauseko mehatzea egokitu zuten 1943 eta 1944 arteko neguan. Eta hasieran Bienako museoak beren altxorrak gordetzeko erabili bazuten ere, Hitlerrek bere erabilera pertsonalerako konfiskatu zuen gero. Antza denez, artelan horiek Lintzen eraiki nahi zuten Führeraren museoan erakutsi nahi zituzten.
Führer Museuma Hitlerren museo proiektua izan zen inoiz eginetzena. Bertan naziek bigarren mundu gerran konfiskatutako artelanen bilduma handi bat bildu nahi zen. Museoaren eraikina Albert Speerrek eta beste arkitekto batzuek diseinatutako ambizio handiko multzo baten zatia zen. Antzoki handi bat, opera areto bat eta Adolf Hitler hotela barne hartzen zituena. Paul Ludwig Trost arkitektoak Munichen eraikitako Haus der Deutsche Kunsten antzeko diseinuko 150 metroko fatxada kolundatu handi batekin proiektatu zen museoa. Führerren museoaren kokalekua bat zetorren Lintzeko tren geltokiarekin. 2008an, Berlingo Alemaniako museo historikoak 3. Reichak Führerren museora eta Alemaniako beste museo batzuetara bideratu zituen pinturen zerrenda osoa argitaratu zuen. Bilduma horiek berreraikitzeko iturririk garrantzitsuena Hitlerren argazki albumak dira. Eguberrietan eta Hitlerren urtebetetze egun bakoitzean aurkezten zitzaizkion Hitlerri album hauek 31 izatera iritsi zirenak, naiz eta gaur egun 19 baino ez diren kontserbatzen. Begiratzen guziok gaude denok kaste jadastu dugun zerbait horariara ospatzen Artelan horietako batzuk Mondiglianiren Le Homme Assis Lacan kasu beren legezko jabei itzuli zaizkie, beste batzuk desagertuta jarraitzen dute. Eta badakizue non egon diren artelan horietako asko? Euskal Herrian. Gizon bat izan zen bereziki horren erruduna, Alois Midel. Espekulatzaile eta bankariak diru asko egin zuen, ihes egin zuten edo konzentrazio esparruetara bidali zituzten juduei lapurtutako ondasunen salmentari esker. Eta 1954 abuztuan Donostiara joan zen bizitzera Ursula hotelera. Hendaiatik gertu egotea interesatzen zitzaion. Horrela, kontrabandoaren gune neuralgikoan zegoen. Izan ere, aduana zein frankisten laguntza izaten zuten mugan. Aipatutako Alois Midel horrela iritsi zen Herbeheretatik Hendaiara 2 autorekin eta lapurtutako 70 artelanekin. Gauak ezetze satan dizunean loa eteten denean orduan hasten da dena orduan biderkatzen dena orduan azten dena orduan abailtzen dena. Eta artelan eta zari garenez, aipa ditzagun artista gehiago. Izan ere, martxan da Veneziako Bienalea eta Euskal Ordezkaritza izango du aurten. Ibazki ala Bienale 900, ez dut esango ez dakit nola esaten den, 1976-2026 proiektuarekin. Proiektuak memoria eta sorkuntza garaikidea uztartzen ditu eta arteak adierazpen askatasun eta baieztapen kolektiborako tresna gisa betetzen duen zereginari buruzko hausnarketa proposatuko dute. Duela 50 urte, 76an Euskal Artista talde bat Veneziara joan zen, eta Bienalak lekua egin zion Euskal Artistek bultzatutako programaari. Zinemaren, musikaren eta ikusizko arteen bitartez, Nestor Basterretxea, Fernando Larrukert, Jose Antonio Sistiaga, edo Mikel Laboa gisako artistek nazioarteko eztabaidaren erdigunean kokatu zuten Euskal Herriko errealitate kultural eta politikoa. 50 urte geroago, Veneziara itzuliko gara. 2 ardatz izango ditu parte hartzeak.
ardatz akademikoa Veneziako Ca' Foscari Unibertsitatean garatuko da. Euskadi Veneziako Bienalean 1976 memoria etorkizunerako jardunaldiaren bidez. Bestalde, ardatz artistikoa Palazzo Contarini della Porta di Ferro jauregian garatuko da. Material historikoak, ikusentzunezkoak, soinudunak eta dokumentalak bilduko dituen eta obra garaikideekin elkarrizketan jarriko dituen azterketa garatuko da. Aizue eman diezaiegun ongi etorriak gaurko gure gonbidatuei. Josune Belez de Mendizabalekin ariko gara B soinuaken atal berri bat dakar Gasteiztarrak. Eta Maite Aizpuru aktore sortzaile Zumaiarrarekin ere hitz egingo dugu bere ibilbideaz. Agenda ere prestatu digu Oiana Maritorenak txintxo. Bai, eta zozketa bat ere prest dugu. Mugan taldearen kontzerturako sarrerak nahi dituzue? Eta Kanterri ekimena zarituko gara Gotzon Barandiaran eta Maixa Lizarribarrekin. Eta Jurgi Ekizarekin ere ariko gara gaur duen kontzertu bereziaren inguruan labur bada ere zentzuleok den abi ordutan kabitzea zaila izango da. Maiatzak 8 ditu gaur eta ostirala da ongi etorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Oiana Maritorenak egunon. Egunon! Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia egunon. Egunon! Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1178 garrena du. Maiatzak 8, goizak 10 eta 20 izango ditu 8 segundu barru eta gu 8 izateko 5 falta ditugu, beraz zer esango dizuegu urrengo 2 orduetan bat egiten saiatuko garela zuekin kafe hartuz, goxo, astea agurtzeko, ongi etorri, bigarren kafean zarete bai, naiz irratien. But I just sold our house. We were kids at the start, I guess we're grown-ups now. Couldn't ever imagine even having doubts, but not everything works out. No, now I'm out dancing with strangers. You could be casually dating. Damn, it's all changing so fast. Así es la vida, así, yeah, that's just life, baby. Yeah, love came around and it knocked me down, but I'm back on my feet. Así es la vida, así, yeah, that's just life, baby. I was barely standing, but now I'm dancing. He's all over me. Gauzat esango dizuet, nire gaurko maite dut aurreratua, hause, atzo kontrabajoko klase izan nuen, Ritxi Salaberria irakaslearekin, eta beste rollo batera joango gara, eta beste zera bat, eta bestio pasazidan, eta orduztik nago baju linea hau katun, baina une oro kantatzen, eta hola mantra bat ezela sartzen zaizunean, eta tota ematen dut katun, eta zera
abestia ezagutzen nuen, baina nintzen konturatu, orain entzunda eta gaur goizan Imanol izan didanan da, bai, kantu hau entzunda nuen, bai, noski, baina horrelako, bajo linea Zeukanik ez? edarra zuenik eta jostagarria zuenik, eta tira nahiko atope nauka. Every mistake turns to moments, wouldn't take anything back. Así es la vida, así, yeah, that's just life, baby. Yeah, love came around and it knocked me down. Eta beste maite dut labur badaukat. Atzo gauez lagun bat aritu zitzaidan Jose Antonio Sistiagari buruz hizketan. Nik enuen bereziki fitxatuta, bai, Sistiaga hor kokatzen nuen ez garai hartako eskultore eta bestelako artista margolari, eta baina pixket horrela bai belarrira jo, eta gaur bapatean konturatu naiz Goiurike osatu du gidoia, eta tira, duela 50 urte, 76an Euskal Artista talde bat izan zela Venezian, eta Basterretxea, Larrukert edo eta Mikel Lauarekin batera, Sistiaga bera zegoela. Ze gauza, energiek eta konexioek. Gaur taldeari eskaini behar diogula zertetxe bat, bigarren kafean, ez? Artisten kolektibo, gaur artisten kolektiboari eskaini behar diogula, bai. ez? Bere garaian sekulako egin zuten, eta... Dudari gabe, zalantza izpiri gabe, esango luke Julen Goikoetxea hor begozuk. Así es la vida. Venga, jana, dantza pixket. That's just life, baby. Yeah, love came around and it knocked me down, but I'm back on my feet. Así es la vida, así, yeah, that's just life, baby. Tira, nik pare bat maite dut eta aurreratu ditut, baina maite duten tarteari nolabait atea zabaldu behar diogu ofizialki. Gure gaurko gonbidatuak hementxe zalantzan, nik uste xeri daitezkela dagoeneko, gurekin mailean, eta bide batez pentsa dezatela zer maite duten, ze galdetuko diegu zer maite duten. Guk eurak asko maite ditugu, baina hortik aratagoko maite duta beharko dugu. Jana Maritorenak enbe, zure maite duta zein da? Baduzu ondo prest? Bai, bueno, prest. Baina abesti honekin jungo naiz etxea eta nik ere etxian jarriko, Bai. Eta gumaten eramango zaitut jotzera. Vale. Etxera? Hemen jo eta parranda. Ez, Ziur zaude? ja, igual ez. Nik jo dezaket, osatu ezakegu joko duen talde bat, orain, ez dakit nork egingo duen Ed Sheeran eta Camila Cabelloren ahotsa osatzeko. Ez dakit. Norbait engainatuko dugu, Hori da, norbait. Bira, hemen norbait engainatu ezakezu. Epa. Nik maite dut ez batekin entorren. Bai. Oiana, ostirala da. Aizu baino onartu egin behar dira. aurrekoan kotxean indoan eta maite duta eza sortu zitzaidan. Eta da, udaltzainek ez dituzte keinukariak intermitenteak erabili behar? Ui. Etorri nintzen, Donostian bizi naiz badakizue, Grosetik Amarara, ez dakize distantzia begiratu barruen eta aztutzai begiratzea zer egongo den. Udaltzain kotxe baten atzetik, justo garajetik atean nintzenien, parkinetik, ezkerreko erraietik, eskubira pasaziren aurreratzeko, hori ere berez izna, keinukariak erabili gabe. Jarraitu zuten ustez 6 aldiz pasazirela batetik bestera, eta zuten bakar batean ere erabili. Aizu zergatik? Eta ni nola dakin nora doan edo zer egingo duen, ez? Hori, beraia zerra du, salbuetxita daude. Igual Aramis Fuster itxura hartu zizuen. Ez dakit, baina aserre batean edjo nintzen. Baina iruditzen zait, gero isuna jartzen dituzten bezala, pixkat eredu ere izan marko luketela, ez? Edo behintzat, ze beraia inor jarriko di isuna? Kontatuko izuet pasartetxo bat. Bide batez, gaur informazioaren ariako lankide den Iraia Kambrari izan behar diogu, Ameriketako boletina ja berandu iristen ikusten ari naizela. Orain Gazteiza jo behar dugu, gauza asko kontatzeko, baina hau gertatu zen behin. Gogoratuko duzu tabakoaren aurkako legea eta bar. Ni oso tabakoaren aurkako izan naiz beti, baina batez ere pixkate izorratzen ninduen, otaren sorreraren garaiarekin bateratxu gertatu zen hau, eta udaltzain batzuk, orduan udaltzainak, eta multa jartzeko nahiko bizi zebiltzan herri honetan Tolosan, eta behin, ostira larratxalde batean ikusi nuen, egun batzuk lehenago, multa jarri zian horietako bat taberna baten barruan erretzen. Ostia, akaso zilegitasuna erori zain, hemen, ez dakit, legea betearazi eta legea betetzen ez duzun honetan, ez? Eta zer okurrituko eta txio bat jartzea Txiolandian Twitterren. Orduan isa ez, orduan Twitter izango zen. Eta jarri nuen, udaltzain bat arretzen ari da taberna baten barruan oraintxe, bihar goizean kotxean isuna jarriko dizu. Mundua horrela. Ostia jarri nuen, Astelen goizean Tolosako alkatea udaltzain buruarekin bilduta mentzegoen,
Gero jendeak bertsiotu ere egiten ditu gauzak. Gero, publikatu dezakezu disko berri bat atera duzula edo kontzertua duzula ostiralean eta... Baina sartu zara udaltzain batekin eta mundu guztia bixi-bixi. Oso lagunak ditutu udaltzainak gaur egun, baina izan genituen hilabete batzuk hor, batzuk saminduta, eta jende... beste batzuk oso nere alde, udaltzainak izan da. Ulertzen zutelako, zaude, legea beterazten duzun herrian, legea hausten, hombre, igual norbait pentsatuko du, ez zabiltzara oso ondo, eta, nahiko saltxa sortu zen, beraz, keinukariekin zer esan. Baina gaina hori esaten nuen, baina bakar batean ere ez du erabili, eta gero abiadura ere ez dakiz abiaduratan zijoan. Aurrera pen hori ez zintzun horrela hin, eta bizkor xamar zijoan. Orduan esatezu, eta honi inork esango dio ze inork ez. Ismael Serranok abesten zuen, ellos me protegen de ti, de ellos quien me protege. Horixe. Nor zaintzen zaituenaz. Itzalonek muga amaigabera bihotzi xigen taupada mutuaren begirada begi ororen kresala maitearen azala. Goiuri zure maite dut azin da? Nere maite dut da, ja, bigarren kafeak irratsaio honek baduela bere bidea egina, eta identifikatu ditugula abesti batzuk beti erabiltzen ditugunak, gai zehatzatuk agertzen diranean. Hau da, argazki zaharrak eta horrelako gauzak aipatzen ditugunean, esplotatuta daukagu. Rafa Ruedaren foto zaharrak, kantutzarra. Gaixoa. Angela Davisen jaiotza eguna denean, edo Angela Davisek liburu argitaratu zuenaren urteurrena denean, Idoia Surmendiren hitzetan... Balio diguna bide batez, Maialen Lujanbio zoriontzeko. Bai, denak. Eta asko erabiltzen dugu. Artelanak aipatzen ditugunean, eta askotan aipatzen ditugu, Mikel Urdangarinen margolaria erabiltzen dugu. Behin eta berriz, eta gustatzen zait, ja, identifikatuta dauzkagula, gai batzuekin abesti zatzuk eta ja, erabiltzen ditugula behin eta berriz, eta bihurtu direla gure bildumako parte. Berko nuke zerrenda bat. Bai. Zesaterako Javier Muguruzaren liburu ala kafea, hori izan da, bigarren kafearen leloa. Aritzaren memoria. Hori ere asko, bai. Foto zaharrak, ez baino kantu zaharrak bai, tatuatu zenidan Zerua Loreleiren disko ederrontatik bigarren gezi ari gara entzuten, eta hause Goiuriren maite duta. Nire maite duta eta bide batez pentsatzen has daitezela edo zehazten euren maite duta, segituan orkestuko dizkizegun gure gaurko bi bide lagunek, asteburu intentsoei esango dugu. Bihar Huesca inguruan Piriniotan bizitako ikastaro bat egiteragoaz, Mikel Sarasola piragüista eta David Perez piragüistekin eta bar, baina gaur arratsaldean Legazpin kontzertua daukat esan ezinekin, eta uste dut goizeko ordu batak, edo ordu biak aldera iritsiko garelan Pirinotara, bihar goizean goiz jeiki, Ara ibailean ez dakit non sartu nahi gaituzten, baina tira moldatuko gara. Igande goizean ikastaroak jarraitu egiten du, baina bazkal orduan oinatira joan beharra daukat, ze oinatin berriro esan ezinekin kontzertua daukau. Gora bizitza. Gure txatean hainbat mezu egunon, gaur bekadun eguna da, aupa Xabi, Arrieta. Bekadunen eguna da gaur? Hala erabaki dute txatean, haizu? Barrek esan nahi du, Xabik eta Noak kroketa bat ordaindu beharko dutela. Opa! Nire maite duta da, asteburuan zer, bihar goizean elkarrizketa Azpeitian da, gero Deban iparraldeko Maider abeslaria ikustea. Ze ona! Ze plan ona. Bai, zoragarri. Nik zuzenen ikusteko goa badaukat gorka, kontatuko diguzu. Txoina jarri dula, eta igandean etxea garbitzea, hori ere egin behar da. Indiokerrek egun ongaztiak, ni igandean itzulera ikustera. Oi hartzunen. Bai, juhu, oiana, badakigun noiz da Donosti egiten duten txapela eguna. Txapela eguna Donostien egiten dute, baina zegi noiz egiten duten. Bai, nik ere ez. Begiratuko dugu. Bai. Gaur Legazpit, iganden oinatin esan ezintarrak, bai, gorka, hori buruan daukat, baina ondo dago gora azpena, gero bestela kontzertuetara berandu iristen naiz, nire kontzertuetara. Dantza ona 55 puntuazioa. Oiana hemen dagoenean beti altxatzen da pixka almaia Goiuri. Goiurik pixkat forzatuta ikusi dut, baina gaixo horpeia dauka eta ez diogu kontutan hartuko. Oiana eta Inigo tope. Baraualdia egin dezan
Hemen Gotzon eta Maixa, ja, gure streamingan ikusi dituzte aurrera tatzera pasatzen. Eske ñoñostiko udaltzaingoak, en fin, diomen indiokerrek kulturako plaza, bueno, gauza asko hemen, Inigo, asteburu intensoa gustuko baituzu, nahi dezunean etorri etxera, bitxikiekin. Bueno, bakoitzak bere intentsitateak aukeratzen ditu, indioker, eta nik nereak, baina ondo dago, proposamena jasota eta entzunda. Bueno, hemen esan digute, Gotzon eta Maixa hemen daudela, gero orkestuko dizkizugu behar bezala, baina Gotzon Barandiaren eta Maixa Lizarri bar urbildu mikrofonotara mesedez, zarete berriak zuia honetan, eta kontatu barko diguzue, zer maite duzuen, edo zer maite ez duzuen, saiakera behintzat egin barko zenukete baikor. Baina, bueno, ez zaituztegun mugatuko, egun honetan ongi etorri, Egunon, bai. Zer maite duzue? Asteburu honetarako edo, bizitzan. Zabal-zabalean. Zue pentsatu gaur bigarren kafeak 1178 garrena duela. Horrek esan nahi du batzuk 1178 bider esan dugula zer maite dugun. Batzutan zer maite ez dugun ere bai, baina gehiago dira baiezkoak. Nik aitzekia dut maite duzu lastantzea, dantzatzea, zure Espainia xurgatzea. Ni maite dut astean egun batean astero egiten dudan gauza, eta gaur oraindik ez dut egin. Nire amarekin kafe bat hartzea. Zeuna. Gauza erra. Bai, astero. Hori oso maite dut. Egokia da. Hori da maite dut bat, bai. Asteroko gauza da. Astebururako, maite dut. Eske gauza asko maite ditut. Base ona. Maite dut asteburuan arratsalde bat, goiz bat niretzako eukitzea. Gehiago bat ozizu burura, lasai hilabetean mendik buelta egin, kafea jarriko dizuguguk eta elkarbanatu, orentzuleekin. Gotzon, zurea? Bueno, nik maite dut nire inguruko jentea, batez ere, ez? Etxekoak. Maite dut egiten dudana, maite dut nire hizkuntza eta nire kulturgintza, eta horrek sortzen didan egunerokoa. Zorionez ez daukat inongo astelenik, inoiz, maite dudalako egiten dudan hori. Eta gero maite dut jentea posik ikustea. Ze ona. Entzuleok maite duten tartea onarte, gazte izagoaz, eta segituan Maixa Gotzonik lasai eta luzea aritzeko aukerare izango dugu, baina esandakoa besoinuen tartea iritsi dorain. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esandakoa, zuzenean Gasteiza goazela Josune Belez de Mendizabal handugulako, besoinuak gurera ekarteko. Josune, egunon? Egunon. Apirilaren bukaeran agurtu nintzen zuekin besoinuak tarte honetan, Arabarron patroiari men eginez. Hemen astebeteko ospakizunetan murgilduta gara bera, San Prudentzio edo Prudentzio deuna, nahi duzuen moduan, eta baita Estibalizko Andramari Zuriaren izenean. Baina jaia lertzeaz oso urrunetik ikusi dut nik azken aste hauetan ere burua. Doluan murgilduta izan gara etxekok, maite genuen zenide bat agurtu ostean. Aurten beraz, beste behin hausnarketa hau egin dut, baina beste leku batetik. Zenolako refleksioa? Arabarron oporretatik bueltan, nabaria dela hirian, zeintzuk joan diren Benidorm eta Mediterraneo aldera, eta nortzuk geratu garen Gasteiz euritsuan. Zertan ezberdintasuna nola ailegatu naizen ondorio honetara? Kolorean bat dago ezberdintasuna. Semaforo berdea jartzearen zain nagoen bitartean, aurrean ditudan bi emakume horiek beltzaranak egoteaz gain, kolore biziko arropak daramatzate. Eta, esango dizuet, ez da ohikoa gure Gasteiz honetan kolore deigarriekin janztea, badakizue tipiko topikoak. 7. alaba beti diskretoa, grisa eta beltzaen artean. Milan edo New Yorkeko sofistikaziotik eta modatik at, grisa eta beltza. Zer moduz? Zubia izan duzu? Ez dakit zer erantzun. Ez bat, izango litzateke nahikoa, baina triste nagoenez, gertaera mingarri baten ostean, bota egin dut. Aldatu zai arpegia. Gure doluminak, Bai, eskerrik asko. Eta
errutinara bueltatu behar. Kadentzia motel batekin hastea hori onena litzateke. Ez dut ikusten, baina entzuten dut. Kadentzia berarekin denbora guztian. Orain. Ez. Orain alde egin du. Orain bueltatu da. Bizitzaren dinamikari heltzeko kadentzia horretan, beroaldi baten ostean izena eman nuen gimnasia ikastarora ere bueltatu naiz. Ze gimnasia, ezta? Ze gimnasia mota? Bueno, ez dakit, ze orain danari aldatu zaio izena, eta bai, moda garaiak berriro, lehen aerobik zena, antza zaharkituta geratu omen da, eta nunbait orain mantenimiento. A ver, sinceramente, suena peor. Step, Da step, alan esan zidan irakasleak. Gora eta bera eskaloi batean, ez da espero nuena. Pentsa, estropezu eginez gero, nire nerabetasunean sufritutako ahozko aparatuaren urteak pikutara. Hau da honekea, ezin aurre egin erritmoa eramateari. Animatu nahi dut, baina gorputzak eta arimak ez dute berdin pentsatzen. Txori hauen moduan eztabaidan daude nahia eta ahalmena. Bestelako borroka izan dut gerora igogailua hartu dudanean. Aldea Giste, cierre de puertas. Gora, subiendo. Azkar, mesedez. Isiltasunean bakarrik eta kubikulo horretan egin du. Eta igogailua deitu dudanean jeitsi den solairutik ikusita, laugarreneko pisukidea izan da, seguro. Bakarrik zegoela eta kubikulo horretan izan dela, hori fijo. Isiltasunean edo estandarekin hori ja ezin baieztatu. Kolorea balu bizialitzateke bai, eta ez Benidorrera joan diren gasteiztarren modura beltzaran daudelako baizik, eta janduen horrek marraztu duen belaino toksiko batean murgildu nahuelako, azkar mesedez. Horrelako kasuetan, igogailuetan gas maskarak jarri beharko liratezke. Bosgarren solairua, pinta planta. Igogailua baino gora gale gailua, azken deitu beharko litzateke hau. Bosgarren pisura ailegatzea arnaz aguantatzen, nia. Aizue, barkaidazue, entzule maitiak, maiatza poeten hilabetea den honetan, kontu ez romantikoekin eta bai eskatologikoekin etortzeagatik. Bueltatu gaitezen dantzara ba. Igandean nazioarteko dantza eguna da. Ordurako dolua mugimenduarekin bateragarri egiten saiatuko naiz. Eta geldi egon behar badut ere, 2 baso bat hartuko ditut. Hoiek gaur bertan Zumaian, Metro Kuadroka kolektiboaren laguntzarekin, topa. Do you recall not long ago when you would walk on the sidewalk innocent? Josune Belez de Mendizabal, zentzu anitzeko besarkada Gasteizeraino, eta laizter arte. Laizter arte, agur ekipo. The wind blows, we would only hold on to let go. Blackest fire gun, we need someone to lean on. Blackest fire gun, all we need is somebody to lean on. Blackest fire gun, we need someone to lean on. Blackest fire gun, all we need is somebody to lean on. Down the same road, will you be there by my side? Standing strong as the waves roll over, and the nights are long, longing for you to come home. All around, the wind blows, we would only hold on to let go. Blackest fire gun, we need someone to lean on. Blackest fire gun, all we need is somebody to lean on. Blackest fire gun, we need someone to lean on.
We needed somebody to lean on. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 10:43 minutu entzuleok, naiz irratian zarete bigarren kafean eta bagoaz aurrera. Ai gaua, zer dezu, isiltasunean. Ezinbestekoa da musika herri baten identitatea eta memoria ulertzeko. Kontzientzia hori behintzat nabarmendu da azken urteotan. Kantek ez dute soilik doinu bat edo letra bat gordetzen. Garai batean sentitzeko modua, borrokak, harremanak eta komunitate baten ahotsa ere transmititzen dute. Eta askotan, historia horretan badira behar bezainbeste entzuten ez diren ahotsak ere. Gelditzen da zu etortzean, ai gaua. Zer dezu. Euskal musikagintzan ere, urte luzez bigarren planoan geratu diren emakume askoren ekarpena berriz begiratzeko beharra mai gainean dago gaur egun. Ez da soilik memoria ariketa soia. Harago doa, gaur egungo musikaren eta kulturaren ikuspegia ulertzeko beharrezko urratsa da. Hildo horretan kokatzen da gaur irizpide dugun kanterri ekimena, eta gehiago jakiteko gurekin ditugu Gotzonbaraldiaren eta Maixa Lizarribar. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Bai. Egunon. Egunon. Bai badirala, ai gaua. Lehenik eta bain gure entzulei kokatzeko, zer da kanterri edo nola azalduko zeniokete inoiz entzun ez duen norbaiti? Bueno, kanterri da ahotseneak, Oiartzungo kantagiltzak, Oiartzungo soinueneak eta bertako udalak antolatzen duten egitasmo bat, eta da euskarazko musikagintza, euskal kantagintza, bere ertz guztietatik aztertu, eta horri buruzko eztabaida gune, ikerketa gune, azterketa gune bat sortzeko egitasmo bat, epe luzerakoa, oraingoz daukana forma udako ikastaro baten, eta zuzenduta dago nola euskal kantagintza, musikagintza berez ertz guztietatik aztertu nahi dugun, musikazalei, musikariei, letragileei, euskaltzalei, soziolinguistei, soziologoei, eta oro har euskaldun guztiei. Eta entzulen batek edo gutako batek bertara gerturatzeko asmoa du, zer aurkituko du? Akademikoa izango da soilik, esperientzia kolektibo eta emozionaletik ere bideratuko duzue? Kanterri sortu genuenetik, 5. ikastaroa da urtengoa, eta urteroko ikastaroa banatzen da bitan. Bat da hitzartze ponentzia bat, persona bati enkargatzen dioguna, izaten dira 2 orduko saioak, hitz egiten dugu lasai, sakon, patxadas, edonork parte har dezake edozein momentutan, ez dugu krediturik ematen unibertsitaterako, eta gero arratsaldeko saioak izaten dira gehiago praktikoagoak, iritzia emateko asko, eta gero azken saio izaten da kantatzea. Iaz egin genuen adibidez Benito Lertxundirekin, soinueneak Goitziar Navarroko aukeratu zituen kanta batzuk, eta kantatu genituen guztion artean. Duela 2 urte ahots hutsez taldekoek erakutsi ziguten, ahots askotara kantatzen. Orduan, alde batetik gogo eta egiten dugu, iritzia trukatzen ditugu, baina gero kantatu egiten dugu. Aurten erabili duzuen esaldia edo lema da euskarazko musikagintzaren genealogia berri bat. Ardatz bezala hori erabiliko duzue. Zer transmititu nahi duzue esaldi horrekin programa ikusten duenari edo zer esan nahi du esaldi horrek? Esaldi horrek esan nahi du gainontzeko arte disiplinetan egiten ari garen berrikusketa
feminista egin behar dela musikagintzan ere ari dira batzuk egiten, ez da? Baina urteak badira ja arlo askotan eta kulturgintzako arlo askotan, ez, adibide bezala oso nabarmen literaturan eta bertsolaritzan egiten ari dira ja aspalditik, musikagintzan ere uste dugu egin behar dugula, ez? Eta orain berrikusi behar baldin badugu euskarazko kantagintza, musikagintza, ikuspegi horretatik egin beharko dugu. Oso gutxi daukagu idatzita gure musikagintzari buruz, oso gutxi daukagu publikatuta liburu ikerketa formatoan egin duguna aintzat hartuta, oso gutxi dago. Eta guk uste dugu, gai hau ikertzeko modukoa dela, eta honi buruz publikatu egin behar dela, eta honi buruz idatzi eta ikertu egin behar dela, eta hitz egin behar dela. Eta joan den mendeko batez ere, 50ko hamarkadatik ona, euskarazko musikagintzak zer eman duen, sakonago aztertu behar dugu, eta ikuspegi feminista batetik. Ditutametsak eta bihotza basoak arrintarriak are ben izan zen zerbait. Oker ez banaiz, biok ikuspuntu ezberdina edukiko duzue kanterriren egitasmoari inguruan, bat antolakuntza aldetik eta bestea hitzaldiak edo parte hartzen duen horietatik. Ze ezberdintasun egon daitezkela bi ikuspuntu horien artean pentsatzen duzute? Edo biok bi ikuspuntuak bat datozela pentsatzen duzue? Bueno, seguru bidean momentu askotan topo egingo dugula gauza berdina pentsatzen. Ni musikari bezala, entzuten nun da esaten nun, eske noski behar dugula guztioi. Behar dugu guztioi, baina askotan musikariok, gure bidean, ez dugu igual, ez diogu momentuan garrantzia ematen guzti horri, baina bera bezalako jende bali madako gonduan, eta bidea esaten bali madu hau egin daiteke eta interesgarria hau egiteko, esan duen guztiarekin, erabat ados. Egia da. Antolatzailearen ikuspuntutik guk antolatzen duzunean horrelako gauza bat ez duzu antolatzen zuk entzun nahi duzuna entzuteko, baizik eta zu pentsatzen duzuna zalantzan jarriko dizun norbait entzuteko eta ikasteko, ez? Deseraikitzeko ordurarteko zutabe zurrun batzuk. Guk behintzat horregatik antolatzen dugu, ez gure pentsamentua, gure ikuspuntua berretxiko duen norbait entzun nahi dugulako, ez? Eta guk ikasi nahi dugu, nik adibidez gogoratzen dut sormene antolatu genuelarik eta Romualda Zuloagari buruz hitz egiten ari ginelarik, ez? Nik adibidez orduan ere ikasi nion Maixari, eta Maixak esan zen bai, Maurizia goratzen ari gara etengabe, baina Maurizia egin zen ezagun plazetan eukizuelako aldamenean gizona eta harek bideratu zion plazan egon alizatea, ze horrelako aita pontekorik ez zuten, beste askok ezin izan zuten. Pila batek ezin izan zuen. Orduan, niretzat hori ikasgai handia izan zen, ezta? Eta oraintzu Primiero Starberen liburu irakurrita ere agertu dira pila bat, nik ezautzen ez nituenak, ez? Eta nik ere ez dut guztien berri, ez? Baina emakumeak asko zeuden, eta askotan iristen zezkigun historiagia baitare, famili berean, lau zenide, 3 mutil eta neska bat, ez? Eta aitak ekarriko zuen etxera irakaslea bere semeak soinua jotzen ikasteko, baina ikasten zuten semeek alabak ez. Eta alaba bere kabuz ibiltzen zen, eta jotzen zuen, baina beti ezkutuan, beti hori etxean. Orduan, anaiak bai, aterazien kalera, baina narba ez. Baina ikasi, bai. Gehiago, gaur egungo testu ingurari begiratuta, aipatu dugu eta aldarrikatu dute euskal kantagitzan, emakumeen ahotsak agian ez dirala behar bezala azaleratzen. Zuek, ze emakumeren ahotsa, zein sentitzen duzu emakume baten ahotsa ez dela gehiegi plazaratu? Igual,
aldarrikapen gehiago eduki beharko lukela. Bakitagian tesitura bat dela izen bakarra esatea eta besteak isilpean ustea, baina bueno. Ez dakit hori erantzuten. Eske asko daude, Lourdes Iriondo bera, ondo. Bai. Badirudi, orain, ni txikitan entzuten nuen Lourdes Iriondo, irratian, ere txikian itzara, nire etxeko sukaldean, ni baitut oroitzapenak Lourdes Iriondo entzuten. Baina, orain, bere dokumentalaren inguruan, orain hasi gara bere kantua gehiago entzuten. Eta hori, izen bat botatzea erremota, baina pila bat daude, eta bai, pila bat. Eta daude kantu asko, hori zurrumurruka ibiltzen di askotan, ez? Daude Lourdes Iriondon kantu asko esaten dugunak berak egina diala eta ez dela bere izenean. Eta horrela zenbat. Angela baby zenitzetan, Maialen Lujan bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irrintzietan, ahots korden kontzientzietan. Sarreran aipatu dut, musikak memoria kolektiboa gordetzen duela, Maixak azpimarratu du, Gotzon zure kasuan, zein kanta edo artista markatu zaitu? Uste dut artista bakar batek zaituela markatzen zaitu uste askok eta zure bizitza osoan zehar, musika entzuten hasten zarenetik, eta ez dakit markatu hitza den egokiena eragina esango nukenik, eragina auki dute, askok, nik 52 urte dauzkat, eta uste dut musika entzuten hasi nintzela nizerdaki kontzienteki 14 urterekin, pentsa 14 urtetik ona entzun dudan horren beste musikarik zenbateko eragina auki duten, nik modu konstientean dakidana, eta modu inkonstientean ez dakizkidanak, baina horretan adibidez, emakumen ahotsa nik kontziente izan naizenean gutxi entzun dut. Eta faltan bota dut, ez? Eta gero ariketa kontziente hori egiten duzunean eta entzuten duzunean utzune bat betetzen duzu, eta egia da orain askotan, gustatzen zaidalako ere gehiago esango nukenik, emakumeek nola kantatu duten hemen, eta adibidez ni trikitixa mundua fascinante iruditzen zait hori, nola kantatzen zuten, lehen aipatugun Primik edo Mauriziak edo Romualdak eta beste hauek. Galtzen ari den kantatzeko modu bat espresioarekin lotuta dagoena eta mundu ikuskerarekin lotuta dagoena, ez? Baina eragina dauka egunero entzuten duzun horrek. Zuek Inigo Jana ezagitze iritzi zuen horrein inguruan, ez? Baina ni adibidez pasatzen zait Gotzonek azpimartu nahi. Adibidez kantak entzun, eta jakitea hor inkontzienteki zure pertsonengan eragina duela, zuk agian kanta bat irratian entzuten duzu pare bat egunez, eta hurrengo egunetan kanta horren inguruan pentsatzen naizea, eta etorkizun batean kanta horren esan dezakegu antzekoak entzuten hasten zara, ez dakit zuei pasa zaizuen kasu honetan. Ja, nik egia esan uste dut ez naizela askotan kontziente, zuk esaten zenuen, eta gerora konturatzen zara, begira, abesti honek daukana, hau edo nik letrari arreta asko jartzen diot, baina agia da momentu askotan, agian ezetzain beste, eta jartzen zarenean eta hor gehiago nabaritzen dut agian. Baina nik uste dut arrastori beti geratzen dela. Ez? Musika estilo batena, musikari da. Nik adibidez, txikitan nire etxean asko entzuten zen Benito. Nire amak beti kotxean jartzen zuen Benito, eta Pantxoa eta Peio bere kutxunak ziren. Eta adibidez, horrek badakit asko markatu nahuela. Nire bizitzan eta nire kultura edo euskal kulturarekiko izan dudan harreman horretan. Bai? Badakit horrazia asko ere inzutela nire etxean, bai. Pentsa, niri gertatzen eskitor bi egoere gurutzatzen haute. Bata musikaren, izakera edo iritsi zaidan hori, maskulinoago izate hori, bestea gurasoak erraldunak ditu dela, eta horrek eragiten du, nire haurtzarako erreferentzia femeninoak igual Maria del Monte eta Rocío Jurado zirela. Pentsa, nik Lourdes Iriondo deskubritu nuen gerora, militantziatik, ez etxean hori izan dudalako, ez? Baina gogoan dut duela gutxi nahi alkorta lankideak kafe bat hartzen galdetu zidala, ez dut oroitzen zehazki galdera nola zen, baina
kantu bat aukeratu beharko bazenu, ez, bizitzan bakarra entzun halko duzu, edo ze kantu gehien markatu zaituen, edo ez dakit nola zen galdera. Jo, bat ez dakit, baino hiruzpalau esaten saiatu nintzen, eta konturatu nintzen, lauak gizonezko kantuak zirela, ez? Nik aipatu ditu danak gizonak ziren, adibidez. Zorionez, azken urteotan, batetik badaude, ez, aipatu dugun, ez dakit Maurizia goratzeko joera hoiek, horre Ines Osinaga, akaso bai da, begira urtea hauetan askotan miretsi izan dudan emakumezko artista bat, ez? Ondu zuen, Olat Salvadorrekin hasieran, eta beste artista visual batekin, oraintxe garalu... Lorearekin batera, Mauriziak ez da inoril, ez? Eta, iruditzen zait oso goratze prozesu polita izan zela, edo Lourdes Iriondorekin, Jon Martinek, eta bestein batek, ez, azken urtean egin duten horretan, eta bestetik, gure estena badagoelako emakume ahotsekin indartsuago. Ez dugu esango indartsuegi, ez dugu esango orekatu, baina bai esango dugu, osasun sentsazio batean, ez? Eta gira da azken urte hauetan nik entzuten dudan musikan, eta batez ere euskal musikan, bereziki euskal musikan, egia da euskal musika asko konsumitzen dudala, atzerriko joera gero eta gutxiago ezagutzen ditu dala, pentsa ez esan ezinekin jotzen dara mataturteak, diskoak egiten, eta baina bai, gero eta presentzia gehiago dutela. Bai. Olatzek, Idoiak, Olaiak, Miruak, Neomakek, edo bestein batek, ez? Eta nolabait, poza ematen dit identifikatzeak, nahi alkortak egindako galdera hartan, ostra, zure bizitzako kantutegi referentziazko horretan, referentzia guztiak maskulinoak dira, nire gaur egungo playlistetan akaso kontrakoa, edo behintzate, emakume hautsasko daude. Nik kotxean entzuten ditu diskak, eta nire asko aldatu da, gurasoen kotxean zeuden disketatik nireetan esan dituzun talde hau guztiak adibidez badaude, eta asko zer emakume gehiago. Eta lehen aipatzen zenuen Lourdes Iriondo, eta bere dokumentala, eta nik uste dut oso garrantzitsua izan dela lan hau, eta esaten zenuen, agian abesti asko berak sortuak bere izenik gabe, eta askotan lotu dela noren emazte zen, ez? Horrelako gauza asko, eta horrela ezagutzen duela jende askok, eta ze pena, ez? Olako artista baten ezaguera horren menpegotia, ez? Baina Mauriziakin ere, bere garaian, ezaguna, deitzen zioten ezan bere senarra. Senarrak eramaten zuelako Maurizia, ez? Gerora, Maurizia aldundu zen edo, ez da? Gerora, Bai, askotan kaso gehiagi eta ezagutzen ez ditugun. Goiuri maietik bota ez dugu egin, baina Xabileko egin dio hemen mikrofona, baina idatzi dit orain, nik jaunartzean egin nuenean eskatu nuen, edo Maixa eta Ixiarren diskoa, edo Melodiren Los Gorilas diskoa, eta erabakiark markatu du nire interes kulturala. Eta ze disko ekarri zizuten? Bueno, etxean ondo erabaki zuten nahizu. Bai. Behin ja ekimenera gehiago hurbiltzeko, aurreko urteetan kartelera edo ikusita, izen oso ezagunak pasatu dira, kantoritik izen oso ezagunak pasatu direla ikusi dezakegu. Nola ikusi duzue ekimenan bilakaera, ze hobekuntza egin dira urtez urte? Bilakaera oraindik aztertzeko urte batzuk egin beharko ditugula, oso gutxi dira bost urte. Baina nik uste badela elkargune bat, askorentzat gaur egun, askok errepikatzen dutelako, eta uzten du ikastaro amaitzerakoan gu jasotzen ditugun balorazioetan, uzten du arrastoa. Parte hartzaileek aitortu digute moduan anonimo batean egiten dira balorazioak, arrastoa uzten duela han egoteak, askura sortzen duelako, asko ikasten delako, eta gogoa ematen duelako sortzeko elkarrizketa gehiago Euskal Herrian zehar euskarazko kantagintzari buruz, elkarrizketa sozial, elkarrizketa jentearen arteko elkarrizketak, esan dut guneak sortzeko eta ekimenak sortzeko euskal kantagintzari buruz hitz egiteko, eta ez bakarrik sare sozialetan, baizik eta aurrez aurre hitz egin dezagun gure musikagintzari buruz, zerik buruz kantatzen ari garen orain, ze baldintzatan kantatzen ari garen, norentzat kantatzen ari garen, zer egin nahiko genuken, zer emezten dugun, ez? Kantagintzan. Eta bilakaera hori, orain arteko bidea hori izan da, baina badiotzut, 5 urte ez da asko horretarako. Eta gero, publikoaren edo parte hartze horien artean, gehiago ikusi duzue gazteak azaldura, gazteak azaltzen
joan direla, edo ja esan dezakegu edadez aurreratuagoak diren pertsonak azaltzen direla. Azaltzen da denetarik. Batez ere perfila da hezkuntzan ari diren irakasleak, eta gero musikariak direnak, eta musikazaleak direnak, musikari profesional edo ez, eta musikazaleak direnak, kantu zaleak direnak eta kultur zaleak direnak, hori da perfila, eta edadea danetarik egia esan. Iazko ikastaroa daukat oraintxe gogoan, eta bateko 20 piku urte zeuzkan da, beste batek 70, eta tartean jente asko zegoen. Hor gure entzulentzat norbaitek zalantzak baldizera saltzeko, edo zein edukita ongi etorria izango zara, eta gomendioak, hemen Gotzon Barandieran eta Maixaren partetik kanterria etortzeko, eta azkeneko galdera bezala, elkarrizketa izteko, behin ekimena egin dela. Zuek zer nahiko zenukete jendeak etxera eramatea? Esperientzia, bertan azaltako idea bat, musikara berriro bueltatzea? Bera kontatu den guzti horrekin, nik uste dut denok ere, ikasi egingo dugula. Ze jendeak parte hartzen duenez, eta entzute horrekin, ikasten dugu pila bat, elkarbanatzen da informazio pila bat, jende asko ezagutuko dugu baita ere. Orduan, hor sare handi bat egitea da, bai. Entzuleok, kanterri proiektuaren inguruan gehiago entzun nahi baduzue, edo kontatu dugun hau guztia berreskuratu nahi baduzue, gaur gure webean topatuko duzue, baina nik emaixamen dagoela baliatu nahi nuen. Iraia Kanbra lankideari paso eman behar diogu gaur, azken ordukoa gurera ekartzeko, eta Iraia Kanbrak etxe honetan egiten duen leku baten bila podcastean emakumeak musikaren eszenan bere tokia bilatzeko hausnarketa kolektibo horretan, Iraia Kanbra iruditzen zait, Maixal Izarribarri gonbiteak aso zuzenean eta Enzerrona modura egin. Bai, Enzerrona behar bada berarentzako, ez guk horretiko atxapezitza egin dugulako, baina Maixa nahiko bazenu oso gonbidatuta zaude etortzeko. Beraz, hemen Enzerrona modura behar bada igual baietz esan marko duzu, ez? Ondo geratzeko behintzat esan baiet. Hori da, gero ez esango didazu nahi baduzu. Agenda, ber. Maixa eta Gotzon, benetan mila esker gaur gurekin izateagatik eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Eta goizeko 11:04 minutu, eta barkamena eskatuta, baina bagoaz estudio zentraletara, Iraia Kanbra azken ordukoa zure eskutik. Hori da, goizeko 11 dira, ongi etorri naiz irratira, hasiko gara esaten osalanek eta lan ikuskaritzak ikerketa abiatu dutela Durangoko enpresa batean hainbat langilek hartzeniko maila handiak dituztela baieztatu ondoren. Langiletako bat egoera larrian dago ospitalean eta beste 9 bajan daude metaloide toxiko horren eraginagatik. El Correok argitaratu denez, kaltetutako langileak Durangoko Montorretas munizio enpresakoak dira, enpresa horrek eizarako eta lehiaketarako berunezko perdigoiak ekoizten ditu. Bestalde, 109 dira dagoeneko Igorreko Arratiko Zekorrak errugbi taldearen gabonetako loteriaren auziagatik aurkeztu diren salaketak. Parte hartzeak erosiarren saria kobratu ez duten herritarrek jarri dituzte salaketak eta ertzaintza iruzur delitu posible bat ikertzen ari da auzi bakar baten barruan. Lakoko segurtasun sailak jakinarazi duenez, salaketak guztiak espediente berean aztertzen ari dira. Gogoratu behar da 30.600 eta 93 zenbakia izan zela gabonetako loteriako 3. saria, baina oraindik 220 parte hartze daudela kobratu gabe. Guztira 2,3 milioi euro inguru lirateke. Igorreko udalak ere kezka agertu du egoeraren aurrean eta adierazi du herria sortu den ezinegona eta ziurgabetasuna ulertzen dituela. Udalaren esanetan auzialik eta azkarren argitzea eta konpontzea espero dute, gardentasunez eta kaltetuen eskubideak errespetatuta. Eta azkenik nazioartean Txilek prebentzioz isolatu ditu MV Ondioz itsasontzian bidaiatu zuten 2 pertsona antavirus agerraldiaren ondorioz. Osasunaren munduko erakundearen arabera 3 pertsona hil dira dagoeneko eta gutxinez 5 kutsatze susmagarri daude. Eta bien bitartean, azken ordukoak esan digu Erresuma Batuak jakinarazi duela 3. herritar britainiar batek antavirusaren sintomak dituela Tristan da Cunha uhartean. MV Ondiosontzia bertan gelditu zen apirilean eta beste 2 britainiarrek positibo eman dute dagoeneko, bat egoera egonkorrean dago Herberetan eta bestea zainketa intentsiboetan dago Hego Afrikan. Hau oraingoz kontatzeko daukaguna.
Eskerrik asko, kontatzeko hauxe azken ordukoari dagokionez, baina Iraia Kanbra agurtu horretik, gogorarazi behar dizugu entzulok, kanterri egitasmo honen baitan eta programari begira, uztailaren 2an Iraia Kanbra leku baten bila, emakumeak euskal musika eszenen duten espazio horren inguruan ariko dela, eta nolabait hori ere azpimarratu behar genuela Iraia hemen hausaz badin bada ere. Hori, eskerrik asko, gero arte. Jo, Iraia, guardiko 11:07 minutu, Goiuri ere gure maira bueltatuko da laister, oian hementxe daukagu eta baita gure urrengo gonbidatua ere. Beraz, bagoaz aurrera, zuekin kafe hartzen jarraitzeko, asteko azken bigarren kafe honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Maite Aizpuru Olaizola, Zumaia, aktore eta sortzailea. Kuriositate asezeineko galdera egile Errena. Hauxe da bere izena jarri eta interneteko hainbat lekutan agertzen den berari buruzko lehen esaldia. Eta bere ibilbidea horren isla dela esan genezake. Izan ere, ikasketak hainbat arlotan burutu ditu, eta bertan ikasitakoa ere uztartu eta ikertzen jarraitzen du. Antzerki ikasketak taen hasi zituen, eta ondoren dantzertin egin zituen goi mailako arte dramatikoan. Horrez gain, arlo honetan ere, formazio osagarria jaso du, dantza garaikide, buto, clown, bufoigintza eta beste hainbatetan. Hau guztia, soziologiako ikasketa eta kultur eta gizarte antropologiako ikasketekin uztartu ditu. Bietan baita de lizentziatua, eta honek guztiak bere lanak elikatzen dituela esan dezakegu. Gaztetatik ibili da gizarte mugimenduetan eta kultura parte hartzailearekin erlazionatutako proiektuetan. Eta bere lehen lana, erresistentzia arazo fisikoa da izan zen. Bertan, kapazitismoa eta lodifobia bezalako gaiak landu zituen. Eta ordutik, hainbat estilo eta gai lantzen jarraitzen du. It's so hard to breathe in your eternity. Bere lan propioak sortzeaz gain, Metro Kuadroka, Zauri Bolodia lanean adibidez, edota Orman Poster kolektiboko hainbat lanetan ere parte hartu du. Antigone edo ezetzaren beharra azken honekin. Eta 2024an Infinitu Drama antzerki plataformaren sortzailetako bat izan zen. Iaz 2025 urtean Adar Bakarra eta Promesarik Txikiena lana sortu zituzten. Lehena, berak 2023an idatzitako Esnatze Basa liburuaren antzezlan musikatua da, Garazi Nabasekin batera egina. Eta bigarren lanean berriz, lagunen arteko promesen inguruan aritzen dira. Egitasmo askotan buru belarri dabil. Emanaldi asko aurretik ditu eta gurera etortzeko tartea ere hartu du. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Maite Aizpuru Olaizola. Aupa, eguerdion. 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 Oiana galderak egiten, hasi aurretik galdera bat guk egingo dizu. Bueno, Goiurik egingo dizu. Galdera bat ez, bi?
Bi galdera egingo dizkizugu, baina zuk bakarra erantzun behar Hori da. duzu. Biak erantzuteko autua egin dezakezu, baina nolabait kafe horren trukean eskatuko dizuguna, behintzat bat erantzutea da. Hori da. Beraz, biak botako ditut. Lehenengoa, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela. Baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezakela soilik zure bizitzako etapa bat. Etapa hori izan daiteke luzeagoa, laburragoa, baina etapa bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat, eta bigarrena da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Zure hileta. Beraz, Hau gustatu zaio nire. Bizitza piztu duzu. Esan bezala, biak erantzun ditzakezu, baina gure gonbidatu ausartenak soilik, ausartzen dira bi galderak erantzutera, orokorrean bakarra aukeratzen dute, eta konformatzen gara, beraz, zure esku. Bueno, lehenengoakin spoiler txiki bat ingoet, bai, ez dakit galdera erantzuna dan, baina, bueno, herriko gazte batzuk, zineman ibiltzen dianak, justo aita nei, bueno, lako korto bat, edo doku txiki bat grabatu berri digue itxasua eta olarru arrantzan inguruan. Ai, ama, kasualia. Eta, bueno, oaindik ez da atea, baina, bueno, hori gertatu da, eta pixkat prozesu frikia izan da, ez da azkenean norbere bizitza da, eta familia, eta, bueno, amare agertzea, eta hortzen, ni baino aktore hobiagoa diala. Bueno, izugarria. Eta bigarrena erantzun da, hau fantasia da, ez da? Bueno, nik nire funerala, behintzat, nahiko gara iziltzen ba naiz, eta, bueno, bizitza nahiko pobrea dakau, baina zozer juntatzen badeut, xoxak nahiko nituzke erabiltzea parrandarako. Eta gero, dakat argazki bat, oain dela 3 udara edo, lako itxaso erdian piragua batean Pamela batekin, narru isik ateatzen naiz, nire lagune, bikotiak eta bar, dake plastifikatu eta argazki kotxino bezala karteran. Bueno, bai, eta justo idazketa laborategi batean egon itzan, eta gaztelera zan, eta akordatzen naiz, jarri nula una foto guarra como epitafio. Brutal. Eta ni mesedez hiltzen naizenean jarri argazki hau non divina bat naizen, itxaso erdian, zoriontasunez, eta bueno, nahiko nuke argazki hori agertzea. Zora Bai, ez dakat hemen, ekarri berko nuke. Azuk ere karteran, eraman barko zenuke? Mira. Politxo da bestiak ere guztiak, claro. Irudimenan utziko dugu, gure irudimenan. Hori. Nahiko irudimen sugestiboa, visualizagarria izan da, oso. Nahiko, ondo. Tamainan, oso tamainan. Bai, galetuko dizut, irudimen horren inguruan, eta ez dakit txikitatik, adibidez, hori gustatzen ote zitzaizun, irudimenaren bidez jolasak sortzea, antzerkia itea, nola gogoratzen dituzu txikitako garaiaiek? Bai, imaginazioa handia beti oki deu. Bai, eta jolaseako impulsua edo gogoa, bai, hori beti onda presente nire bizitzan. Gero, igual nik ez toki umetatik antzerkiakin lotura formala, ez naizion antzerki talde batean, akezo musikakin gehiago, musikakin bai, koruan eta bar, baina bai, jolaseako gogoa beti. Eta noiz piztu zitzaizun adibidez, taera ikastera joateko gogua edo gogoratzen duzu? Ze gero ez bideratu zenuen baita eta gero dantzertin ere izan zara. Ba, igualen antzerkiakin harreman gehiago eukidet, bueno, ez dakit, nahiko gaztetatik militatzen mugimendu sozialetan, eta hor beti sortzezian ideak, ingo deu perfo hau, edo ingo deu bestia batez ere, lehenengo talde feministetan eta hola. Eta gero, lehengurtean konturatu nintzen, momentu klabe bat izan zala udalekutara, zehazkini goinira ume bezala junitzen, antzerki pilo bat itezan, zehazkenean, han ez dakit, bela edo optimist edo raftin iteko, han dago mendilla, irudimena, eta kantak eta horrela ez da. Eta, pentsatu zen, ze galdera hau askotan eroitzen da, pentsatu zen, esan, ostras, nik goinira bueltatu nintzenean begirale bezala, egunero antzerki desberdin bat, eta ni beti apuntatzen nintzen. Gaurrin berdala
ez dakit, enpresari bana, CH-tia landu berdeu, eta hor, gaurrin berdala galtzagorriana, eta ustet hor afizionatu nitzala berriz ere antzerkira bai. Eta gero, hori, nola baite sortzen juntzitza egiten gogua, eta taera iatu nintzen, baina... Bai. Eta nik esan dut, ta eta dantzertin ikasteaz gain, beste ikasketa batzuk ere badituzula, ezta? Bai. Dena elkartu eta uztartzeko aukera izan duzu? Altzan bezala. Alda bezala, bai, buestakit, badaude personalidade batzuk niri horietako bat da, jakin min handia dakaunak, no? Eta holakoak beti bukatzen dugu kulturilla general edo kajon desastreko lekutan. Unibertsiadea junitzen aukera nekalako eta tokatu zitzaitelako, baina, kajon desastreko karrera horietako bat, humanidadeak eta horrelakotan. Eta gero bai, antzerkian momentu batian bintzat, topatu nula bide desberdinak ustartzeko hau da. Ematen dizu oso jakintza mota desberdinekin laniteko aukera, orokorrianak arteak, ezta? Eta baita ere zerbait kolektiboa egiteko aukera. Badator antzerki gintzan tradizio kolektiboa handia dago. Eta, nik bi mundu horiek ustartu nitun, eta hor aurkitu nuen nire lekua. Eta eroso zaude leku hortan gustora. Aldan bezala ere, bai, urte batzuk azkenian arte estenikotan, edo artean leku oso desberdinetan inlaike lagun artean, inlaike leku militante batian, inlaike profesionalki, inlaike arrazoi desberdinengatik, eta, gaur egun nahon leku igual konfliktiboa bat da, bospasei urte profesioan ibilita gero. Profesioa aipatzen duzu eta lehen kolektiboaren garrantzia eta aipatu duzu, ezta? Talde ezberdinekin lan egin duzu, zure lan propioak ere sortzen dituzu, eta adibidez, Infinitu drama sortu zenuten, ez? 2024an esan dut. Ez dakit, askotan hemen, gonbidatu galdetzen zaienean, zergatik talde edo izen bat jarri, batzutan igual da, lan bat aurrera eramateko, modua, edo da bar. Ez dakit zuen kasuan ere olako zerbait izan zen, ezta? Promesarik... Bai, exactamente. Bai, asmatu dezu. Nik nire referente nagusienak, edo ni dantzerti bunkatuta gero, hasi nintzanean antzerki gintzan, lanean ez nintzen hasi aktore huts edo hola bakarrik. Bai, beti oso referente laniteko modu kolektiboak izan dituzten erreferentiak izan ditut, eta hori ezagutu dut. Eta nik aukin unian impulsua pixkat proiektu handiagoak iteko, hor, klaro, bultzatzaia igual ni naiz, baina gero proiektuan parte asko kolektibizatu iten dira, edo bai sormena eta bai prozesua. Eta hor ni ez nintzen sentitzen eroso maite izpuru azia. Akaso igual musikan eta dantzan ere esango nuke ikusten dala asko ez dakizein zia. Bai, igual egia da, ez? Bai. Baina, eta horrek ez du esan nahi, arte horietan ez da honikan kolektibotasunan tradizioik, baina antzerkiak badaka, hori. Herentzia kolektibo hori eta txapel bat bilatu behar. Eta bazion airean, deialdi bate aurkeztu ginean, Infinitu hitza hortik antzeon, gustoko ala ez, esan genuen, erreferentzia bat sortu da, eta taldeak esan zean, maite, hartu izena, guk emate izu indar guztia, eta gero geldituzu horrekin. Begira. Inoiz ez duen pentsatu aipatu duzun horretan, ez? Beste arlo batzuetan adibidez dantzan eta konpainia, ezakin norren konpainia eta hori asko eramaten dela, eta bai, egia da antzerkian baino gehiago dela, edo eta musikan ere, bai? Usnarketa polita bota duzu hor, edo egin duzuna. Aipatu dugu, ez? Infinitu drama, eta esango dugu norekin batera sortu zenuten pixka bat, ze hor Mejillon Tigre kolektiboko kideak ere badaude, ez da? Intza Alkain bera ere, hemen izan genuen, eta okerez banago berak eman zidan zure kontaktua, bai? Eta hor pixka bat hasi zineten laguntasunaren inguruan ikertzen, eta hortik sortu da Promesarik Txikiena. Hori da. Kontatu pixkat zer den Promesarik Txikiena, ze agenda gero esango dugu, baina agendan emanaldi asko izaten ari zarete lan honekin, eta aipatzen dugu, baina hola zure ahotik entzuteko lehenengo. Bai. Esango nuke proiektuak orokorrean edo, identifikatu dut, eta azten diala bi pausotan. Lehenengoa da nolabait gai korapilatxu bat norbere biografian, norbere bizitzan, pasatzen hasten danean, igual inkostienteki, eta bihurtzen danean obsesio, zatzu, nik honekin zozer nahiko nukein, baina aurretik egon da esperientzi bat, kolektiboa edo pertsonala komplikatua, eta gero bestia da,
momento lokura. Denbora guztian hor dakazu buruan, eta derrepente etortze zaizu pertsona bat hori aurrera eramateko, edo modu bat, eta hartzezu telefonua eta bum, initezu. Eta hau ere hola izan zen, nik intza asko mirestenun aktore bezala, eta derrepente lotu nitun laguntasunak inzeo zerresteniko egitea eta intza, hartu non telefonua eta deitu nion. Eta esan zian, ostia, bagaia gustatzen zait. Begira. Eta hortik hasi ginen. Eta gero izan da, bola de nieve edo esaten dana, aizuzu zeinekin neko zenukein lan, zeinek emateizu aurroiona edo gustatzen zaizu, eta hola xen jungea taldea sortzen. Ze politia ematen du sortu duzuen taldea bera ere lagun talde moduan, ez? Joan dela edo agian gerora egintzarete eta gai hori du ardatz adibidez lan honek, ez? Orduan hor nastuko ziren ere seguraski gauzak eta bai, ez? Bai. Bueno, alde batetik ustet proiektuan bertan gauden danok laguntasuna oso presente dakagula, ez? Harreman intimo bat bakarri bezala, baizik eta lagun arte ireki batzuk sortzea, baita ere arte eszenikotan, la munduan usten dut hori oso presente da hola, ja, aparte ere bai, eta gero gu, lagun talde bat bihurtu gea, kontestu horretan. Lankidea laguna dia, ez bai, ez da... Eta bai, izan da ere bai lagun talde baten prozesu bat, eta zentzu horretan ere badazka bere loriak, baina bere zailtasunak eta minak ere bai. Hori harreman guztitan gertatzen den bezala, ez? Bai. Eta musika oso presente dago lan honetan, ez da? Eta okerrez banago, abiatu da musikarena ere zu galdera bat bota omen zenun, ez? Ze gustatuko litzaizuek zuen bizitzan egitea edo lakon bat, eta musika atera omen zan oso presente denen kasuan, edo nola da? Bai, busten dute sortzeak orduan eta estenatokire jotzak orduan desioak edo presente on berdula, ez da horreileko eman bertzaiola. Eta hori zan hasieratan askotan egiten dugu nolako erreferentzia edo bilketa bat nolabait mundu konpartitu bat sortu, eta galdera bat bota nun, dala ze gustatuko zaizu. Osea, zer da desio desuna, eta ez desuna hain edo gehatu zean gogoak initeko. Eta hor, atea zan rock izarrana oso presente zeon, txikitako referentzia hori, edo nola lagunekin jolaste genuen hortara. Ez danok, baina bai, akordatzen naiz, Anne, Eider, Intza eta Laurok lehenengo egonaldian jolasten Singstar, eta ontara. Bizkat, Eider eta biak pentsatzen, mundu oso, Hannah Montana, High School Musical, eta beste batzuk zero erreferentzia horrekin, no? Baina bai, hori oso presente onda, eta baita ere igual nik uste abeslari edo musikari frustratuana, eta, nik igual musikalen gaiekin ez nun konektatzen, baina horrekin bai. Eta desioari tartea eman dio, eta txikestot txoak monta egite, bai. Garazi Nabasek egin du musika kasu honetan, ez? Honetan asierrenteria. Bai, daude bertxilloak, titularrak emango izkizuet, benetako laguna, edo efizientzia emozionala bezalako tituluekin. Oso 80. hamarkadako musikak, ez ditut esango hemen, bazpane aigi eskubideen gatik. Eta gero dauka tema konkreto bat, dala infinitutatuak, Pascal Irigoyenekin du musika, eta taldean ekarpenekin Eider Perezek idatzi du letra. Hau da hit bat, saiatu nahi zena Euskadi Gazteara bialtzen, entzuten badu, baina ez diate. Hemen jarri beharko deu. Bai. Karo, zinigo? Badao YouTubeen. Bueno, mesedez, entzuleok, Euskal Herria geldi dadila, maiatzaren 8 gaur, goizeko 11:25 minutu, mekanografista banintz bezala. Total. Infinitu tatuak. Plataformetan, Pertuben, YouTubeen. Leku guztietan entzun bai. Hola iteuen, no? Topatuko du. Infinitu tatuak, urekin tatuak. O-ak. A ver, zenbatera zenbatu. Ez que uste beti gaizki dazten detela. Bestela jarri Infinitu Drama, eta igual agertuko zaizu YouTubeko kanala. Infinitu oak. Hori da, tato. Promesarik txikiena, Infinitu Drama. Bai. Eta gero bai, soinu
soinua, soinu Eszenikoa edo, bueno, ez dakit eszenikoa, nola. bai, baina etzaitateatzen hitza, hori bai, Asierrenteriakin du, aspaldiko, bueno, lankidea dela, ere bai, Orman Posterrekin. Amen. Entzun imar, isilengo gea. Txikitik helduta kudeaketari tiro hau gara hemen gaude maite dugu bai maite gaitu zen aldiro Begira, nik ez dut inoiz kontatu hemen, baina lotuko dut abestiarekin. Nik ez daukat tatuajerik, baina bazegoen antzezlan bat parte hartu nuna, utzi zure mezua seinalearen ondoren, eta nire pertsonaiak momentu batean esaten zuen tatua zeukala infinitu bat, ez dakit non egia esan, eta nik beti neukan buruan, egingo nuke infinitu bat hemen eskumuturran, eta goatzen naiz beti ukitzen nuen eskumuturra edo sentsazio, eta, infinitu du tatu. Totalmente. Baina ez dut egin behar nuen, eta ingo nuke. Anekdota, Norbait, teaser bat grabatu genu, Maitane Camposek zuzenduzuna, eta horra gertzezan tatuatzaile bat, Zain jarri duzun lehen teaserra jarri duzu, ez? Gure ikusleek, streamingeko ikusleek ikusiko zuten. Eta hor, taldekide bate Maiana Etxeanak esan zian, venga, ni animatu ingo naiz. Eta egin zuen. Baina irikita, hau da, infinitu bat, nola bai positua. Lexuk diseinatu zuna, eta nik esan nion, nik ingo dut, eta ez zun denbora ikan eman. Bueno, baina oraindik badaukazu denbora iteko. Bai, klaro. Agian iritsiko da, edo. Agian, nik ere ez dakatatu Lan honek badu humoretik, badu autokritikatik, ezta? Zuretzat hori ezinbestekoa da adibidez lan egiten duzunean, edo zure sortze lanak direnean, gustatzen zaizu humorea erabiltzea, gustatzen zaizu autokritika edo gai sozialak eta lantzea? Bai, nire ustez funtsezkoa da. Kontua da beti nola, ezta? Nola sortu lan bat, planteatzen dituna galderak edo gai bat, bidaia bat permititzen diona publikoari, baina aldi berian konprometitzen zeana gaiakin edo posizio batzukin. Eta bueno, lan honetan, zanet, bagaje asko dago, dana nastuta dago poesia, dago erreferentzia akademikoak eta konbertsazioik lagun arteko tontolabena nastuta, ezta? Eta nire ustez hori polita da. Ikusten dugu lagun talde bat, igual, oso hausnarketa jasoak iten, oso errelato polita esaten, eta 2 minutu beranduo, inbidia, zeloak, hau da, gure aldeik vulnerablena eta akats dunena, hoixen, eta komikoena, argitara ateatzen, bai. Baina seguru jende asko eta ikusle asko identifikatuak sentituko direla. Ez da hori sentitu duzu ikusleen aldetik edo? Bai. Parre askore bai, baina, bueno, badaude momentu deserosoak eta badaude identifikatzeko momentuak ere bai, eta hori polikia dare bai. Aurrera begira, orain baduzue emanaldirik Laister? Bai, kontatu. Guantxen Galdakaon 22, Astigarragan 23,
Eta 29an Zumaian, nire herrian. Begira, gogoa izango duzu emanaldi horretarako, ezta? Bai. Eta aipatu ditut nik, agendan ez barkatu, zure biografian beste lan batzuk ere, adibidez, Garazi Nabasekin ere esan dut zure liburu batean oinarritutako lan bat egin zenutela Infinitu dramarekin, da adar bakarra edo ez da guztiz horrela. Da, bai, ni honitzan, udalbiltzak eskainitako beka batekin, Anara Larraldea bializien, ipuitxo bat idaztea, nekien ipuinik idazten da, ordan denbora piloa pasatu nuna nola bueltaka behira, eta konturatu nintzen adar bakar baten zehabazeola, eta ipuinan bukaeran poema bat dago, ezta? Oso fantasiosoa, Euskal adar bakar baten inguruan, eta berriz ere, eldarnio gau batean, lotu nun adar bakar hori, de repente, beste euskal referentzia batzukin, sortzikoak ez dakizar, Garazi Nabase miresten nun, berekin lotu nun, telefono hartu, eta deitu nion, hori antzeslanian bertan kontatzen dugu gainean. Eta guantxen, sorkuntza hau, azaroan atea genuen, baina oso bizitzako egoerengatik oso estrenatu genuen, eta oain itzultze gea, 17an, Matadeixen. Datorren asteburun? Bai. Datorren igande. Guantxe gaude ensaio betetan, Garazi eta biok. Ze ondo? Maiatzak 17 Matadeixen, 31 Bilboko Lafundin, eta ekainak 12 Francizaldian, Niesenen Errenterian. Estena jaialdiaren barruan izan daiteke edo estena da aurreko hastian da, ez? Bai, ez nekan, ez dakat buruz. Bai. Begira, orduan peto-peto, eta zerbait aurreratu daiteke lanaren inguruan edo nahiago duzu utzi? Lanan agertzen da, da nolabait kontatzen du jasotako kontakizunek, noizbait liuratu gaituzten gauzek liuratzen ez gaituztenean sortutako zulo edo utxune horretatik abiatzen da, hau da, saiatzea estenan ipuin bat kontatzen eta ezin deu, nolabait folklore bat interpretatzen eta ezin deu, eta gero horteik aurrea barrokismoa. Lan horrek daka, bada kajon de sorpresa, sorpresa bat, nastutzen dian folklorea edo referentzia musikalen interpretazio garaikideak, baitaren nasketa asko beste trobakin, popakin, esprestimeakin, lokura bat. Eta gero ere bai, pixka bat transfeminismoak edo mugimenduek euskal identidadian inguruan ekarri dituzten hausnarketak edo apurketak ere hor daude. Ze interesgarriak, ez? Bai. Ulertzen nahi naiz zerrei buruz dizuan, prozesuan ere ari zarete, ez, orain? Lan batzuk horrela dira, beste batzutan adibidez, badakizu gaiuet bat buruz hitzein ezula, eta beste batzutan hasten da movida gogo intuizio oso irudi batetik eta gero kriston saltzan sartzen zen. Baina, interesgarria behintzat bada eta berazgarria eta ikuslarentzat ere, bai, jakina. Espero deu, hori. Bai. Eta gero Garazi eta bio, konjunto nahiten deu, por kontraste. Todo este ruido escondía mi nombre. Isiltasun honen atzean gorde dira. Aipatutu ditugu proiektu ezberdinak, emanaldiak ere bai, hau guztiare zu kudeatzen ari zara. Bai. Betiko borroka, ezta? Bai, kasu honetan gaina ez dut gezurrikan esango, borroka baino ja ni bai aiatu naiz gehiegi izan danan sentsazioakin, egia da ezin dela aurrekusi, baina maila profesionalian lan bat horreoteko dauden eskakizunak eta kontrolatu behar dituzun 200.000 ofizioak hain baliabide gutxikin, oso, bai, izan da gogorra, de hecho, osasun arazoak dazkat, esan ere adidez, urtebetez lo ingaben abil, edo gauza huetaz igual, ez da hitzeiten. Gutxi hitzeiten da, ez da, edo, eta guantxen netorren irratian entzuten, nola, esfortzuan kulturan promesa neoliberala, eta
Eta sinisten degula zenbat eta gehiago esfortzatu edo horren araberakoa izango dela arrakasta, hori da saltzen dan promesa, eta ez, hau ere botereak erregulatzen du, eta egia da, baliabide gutxi baldin badazkazu, inberreko esfortzua dela, izugarria, eta, bueno, oantxe bertan, usten dut, ez naiz ondorio batea jatu, baina bai hausnarketa sakon batean, zertarako egiten duzu artea, edo antzerkia, edo dana dalakoa, zer bai, zer ez, bueno, usten dut, inpas batean sartzeko momentua dela, emanaldietaz disfrutatu, hori da. Eta gehiago hitzen berko litzatekela gauza hauen inguruan sinzeroki sartzeko, eta batzutan pentsatzen dugu albokoa ere dana ondo jute zaiola. Ja, bueno, hori da ematen dugun itxura ere, ez esan nahi dut, ematen du mundu guztia ondo dagoela. Bai, kostatzen zaitu nahi buruz igual publikoki hitz egitea, nahiko nukelako igual findu edo esan ez eroitzeko hemen biktimismo batean, zein dian como laupa bostideiak, merezi duenak esatia eta hori, baina bai, asko da. Eta antzerkegintzan gaina, izke formatuak beak, izan daiteke gauza oso simple bat, eta disfrutatzen nabil, aurrekoan inun frontoi batian lagun batekin, perfo bat ingenun, hola, eta, bueno, holako gauzekin disfrutatzeko goguakin igual ez duenak eskatzen hainbesteko infraestruktura edo hainbesteko prozesua, hortzen. Ez esan behar nizun, eskertzen dizugula, horrelako ez hemen hola hitz egitea, eta nik uste dut esan duzun bezala, hitz egin behar dela, eta batez ere esan duzuna gozatzen jarraitu oholtzan, eta gero ikusleak nik onartu behar dut, ez dut ikusi, prometxari txikina, baina lagun batek ikusi zuen andoainen, okerrez banago, eta esan zian disfrutatu zula izugarri. Osea, que aukera baldin badauka jendea, gonbidatu ingo dugu, ikustera, eta beste proiektu, zauden proiektu hauetan, eta jarraitu gozatzen. Bai, eta estenan disfrutatzen nahi gara, Hori da, gauza batek ez du besteak kentzen, ez? Hori da. Eta nahi sormen prozesuan asko gozatzen duzu, ez? Ezin izan dut gozatu, eukideten rolagatik, baina oain bai, iritsi da momentua. Maite Izpuru Olaizola, mila esker gaur gurekin izateagatik. Hartuko ditugu kafe gehiago, gainera ez dio aspaldiztu galdera egiten, baina entzulari bai ez da diezaiokegu kafezaleare badela, eta horrek sortzen ditu hemen filia eta fobia batzuk, edo batzuengatik gertuago edo urrunxiago egotea. Egokitu zaizu gaur kafean nire taldean egotea. Bale. Bai, egoko nartzen dugu mundu guztia, bai ez Juri? Noski. Kafezaleak ere bai. Hombre. Maite, eskerrik asko esandakoa, eta entzuleok guka aurrera egingo dugu. Goizeko 11:28 minutu, oraindik Jurgi Ekizarekin egon behar dugu, oraindik arte eszenikoen agendari erreparatu behar diogu, eta oraindik Muganen kontzerturako sarrera 2 zozkatu behar ditugu. Hau dena 21 minutu eta 8:06 segundotan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Amets baten artetik ala, logaltze baten korapiloan, itzarruntura auskatzean. Adatx anonimo baten parian, dardara sentiarazten aldidan, aluzinazioi eskorrian. Noizbenka oraindik gertatzen da, noizbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera.
Noizbenka oraindik gertatzen da, noizbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Zauria azkenean etxi da, baina norbaina geratzen da, urrezko erdio bilakada dila orain. Porroskatuan nintzen bai bainan, artisaulan baten erritmoan, uste dut konpondu naizela. Noizbenka oraindik gertatzen da, noizbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Noizbenka oraindik gertatzen da, noizbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Noizbenka oraindik gertatzen da, noizbenka oraindik hemen zira, noizbenka oraindik maite zait. Odei Barrosokain Maixuki idatzi zuen periferiak abestian hala dio, Hego eta Ipar Euskal Herriko mugari buruz. Gaurkoak, lehengoak, zatiketazkoak, ofizialak, baina ez aldira handiagoak ditugun muga mentalak. Muga mental horiek apurtzeko hain zuzen ere Aginagako Eliza Zaharra kulturguneak Ipar Euskal Herriarekin bat egingo duen kultura astea abiatu du. Erakusketa eta kontzertu bana antolatu dituzte. Batetik Jurgi Ekiza musikariak argitzala ikuskizuna eskainiko du gaur bertan, eta bestalde aste osoan zehar ikusgai egonda ziek den Euskal Herriko Atlas Geopoetikoa izeneko erakusketa bera ere. Kontzertu arratsaleko 7 izango da, eta esan bezala gaur bertan izango da. Guk Jurgi Ekizari minututxo gutxi batzuk lapurtu nahi izan dizkiogu gaurkoari buruz eta aste hontako erakusketa honi buruz aritzeko. Jurgi Ekiza, eguerdion eta ongietorri bigarren kafera berriro. Eguerdion zuei. Aizu, irakurri dugu, kontzertu berezia izango dela, prestatu dituzula, josi dituzula, ibilbide luze bateko hainbat kanta, ez dakit zenbat konta daiteken, baina gaur aginara hurbiltzen denak zerbait berezia topatuko duela hori bai entzun dugu. Bueno, nire kontzertua gaur egun orako zerbait da, nahiko berezia zen, eta bakarri nago esenatokian, nora esenatokian bertan live looping egiten dut, beraz, bukleak sortzen ditut eta bar, eta beraz, manera berezi horren bidez, nire bilbideko kantua ezberdinak ikusten ditut, bai diska berriko kanta batzu, baita Uriel Gomondenak, baita Nereakola, eta hau da joko azken finean. Aizu Jurgi, hemen bigarren kafean elkarrezketa akustikoa egin genuen, horre, lagintxo bat ikusi zuten entzule, geroranik zuzenean ikusteko aukerari izan nuen, eta pentsatu dut orduztik zuzeneko bat daukazun bakoitzean, Jurgi gizajoa, zenolako zerebro konsumoa, zenolako ordenagailu memoria konsumoa, pedal guzti horiek kudeatzen, ez dakit birak aurrera egin ala ere, gehiago gozatu eta lasaitu zaren, edo egunero kontzertu bakoitzean baden erronka gogor xamar bat beti. Ez, erronka txikia dago beti zen, eta beti, ez dago zerbait aurretik prestatua, beraz, beti bela margen hori naturala dena, errore bat izatea, eta akatz bat egotea, eta zerbait eski egitea, beraz, bada tentsio puntu hori, uste dut horrek ematen niola ere zerbait kontzertuari, banan bai gero hilabete, kontzertu, hor bira honetan eman ditut jadanik, ez dakit ez kontatu, baina izango dira, ez dakit berrogei bat kontzertu edo, eta azken pian orain daukat ala ere kontrolatuta nire historio hori, bai. Aizu, Jurgi, aipatu dunik Odei Barrosoren kantutik muga mentalen kontzeptu hori. Aurreko astean Baionan Julia abeslariarekin izan nintzen, datorren astean Donostian hariko da, eta kezkatuta zegoen ez, kosta zaiola asko hegoaldean jotzea, eta jendearen mugituko ote zuen. Bueno, muga mental horiek hausten ditugu, baina oso mantxo, esan daiteke, zure kasuan hegoaldean desente jotzen ari zarela bira honekin, urtetako muga ustura baten ondorioz, ez? Asko ibilizarelako aurrera eta atzera Euskal Herri luze zabalean, ez?
Bai, hori da, azken finean, dut, asaragoa dela, behiro, oztakitzagatik muga hori, ustut, azken 20 urteetan lortu denula pizkat desagerrarazten, eta bai, COVID-atik, berriz daiki dela muga hori, edo berriz indartu dela edo, eta horrez gain, uste dut, maleruzki, sare sozialek ere, eta telefonoaren sumoek ere, egiten dute, nik uste dut gero eta gehiago esposatuak girela berriz gure gauza frantzaz eta espainolei, eta beraz gure batasun euskaldun hori apiskat desagertzen dela hortan. Aizu, aipatu duguzuek eben Euskal Herriko Atlas Geopoetikoa erakusketa hori. Ez dakit, hainbat herritan ibili da, zuk lehenago ikusteko aukera izan ote duzun, baina tira, zerbait kontatzerik badaukazu edo jokozkan harrapatuko zaitut? Zentzen du, jokoz kanpago, zentuz horretik ikusi, eta egirateko plazarekin ikusi nuen, eta nik ulertu nuen, izango zela pixkat kontrakoekin batera horren inaugurazioa, erakusketarena, eta azken finan berantago izango da, beraz, kasutxarrez ez dut ikusi alko ere, beraz, ez dut beste behin ikusita, edo behar nineo adinaga boltatuko naiz aste baten buruan. Ados, Jurgi, zorterik onena gaurko kontzertu horretan, jendeari gonbita, eta ziek eben Euskal Herriko Atlas Geopoetiko izeneko erakusketa hori abian jartze honetan, publikoari gonbitea bertan izateko kakapila gaurko kontzertuan, datorren asteartean bide batez Baionan izango gara, eta hau mikrotik kanpo baina botako dizu gonbidapena bertan gurekin kafetxo azkar bat hartzeko, Jurgi. Venga, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, Jurgi ezagurtu berri, gaur arratsaldeko 7etan esan da bezala, kontzertu berezi hori, eta benetan merezi duena entzuleo, guk aukera izan dugu hori ikusteko eta entzuteko eta gozatu egingo duzu. Proposamen bat egin dizuegu Jurgi Ekizaren kontzertu hortarako, baina arte eszenikoak maite badituzue eta bestelako antzerki eta dantza emanaldietan murgildu nahiko bazenute, Oiana Maritorena Agenbek proposamen mordoa dakar, gaurtik hasita ostiraletik, esaterako Elorrion izango den escape roomekin, Oiana? Hoxe, antxe izango gara, gaur inigo garan buruz ez Gurtxagan Nerea Gorriti eta ni, Laurok, atxaleko 8etan Arriola antzokian. Eta bihar berriz Eibarko Koliseo antzokian arratsaleko 7etan, beraz denok gonbidatuta zaudete. Kandida Lana Santurtziko Serantes kulturgunean eskiniko da arratsaldeko 7etan, Miren Gaztainaga eta Nerea Mazo aktore lanetan dituen obra hau, eta Desobedienteak 18/88, Tantxakaren azken lana, Ermuako antzokian izango da ikusgai gaur, arratsaldeko 8:30. Josune Belez de Mendizabalek bere tartean aipatu digu gaur, 2 baso bat eta bat ur lana, Zumaiako Aitamarin izango dela, beraz, gonbidatuak zaudete arratsaldeko 8etan, bertara hurbiltzera. Aita, Jon Plazaolaren lan hau, Igorreko Lasarte aretoan eskeniko da 8etan, eta ezer ez delako amaitzen lana berriz, Donostiako Antzokizarrian eskeniko dute 7:30. Loraldiak antolatu du lan hau, eta 5 ikastetxetako DBH eta batxillergoko ikasleen artean sortu dute lana, eta memoria historikoaren ingurukoa da bera. Eta Euskal Herriko hainbat tokitan egongo da hemendik aurrera ere. Itzulera lana, Donostia Antzerki saria jaso zuena, Oiartzungo Landetxe kulturaretoan eskiniko dute gaur, eta igandean 7etan, hasiera batean egun bakarra zuten, baina okerrez banako sarrerak, agortu egin dira, arraroa antzerkien, baina begira, lortu zuten, eta bigarren emanaldi bat ere atera dute. Patatekin, Barrexerkaren azken lana, eskiniko da Gazteztenan Donostian, arratsaldeko 7:30 gaur ostirala, eta bihar larunbata. Eta dantza ikuskizun proposamen bat daukagu, estreinaldia. Led Siluet konpainia nafarraren azken lana. Iruñako Gaiarren egongo da ikusgai gaur, ostirala, eta igandean berriz Berriozarrera joango dira, bertako auditoriumera atxaldeko 7:30. Jakin dezadan nor naizen, jakin dezadan nor naizen.
Eta biharko beste proposamen batzuk ere baditugu. Etxea geuretik sortuak ataleko lana, Mutrikuko Zabiel kulturetxean eskiniko da, Iñaki Zizek idatzi duen lan hau 7etan. Abdukzioa, ke barbaridad! Durangoko San Agustinen eskiniko dute lan hau atxaldeko 7etan. Aspaldi ez dugu lan honi buruz hitz egin. Heisenberg, Tantiakaren lana eta Ramon Agirre eta Naiara Arnedo Oltzan dituen lan hau Barakaldoko antzokian eskeniko da 8etan. Eta Zambuia, Maitane Perez eta Olatz Beobide aktore dituen lana eta emakumeen inguruan pixkat hitz egiten duen lan hau Lugaritzen Donostian arratsaldeko 7:30 ikusteko aukera izango dugu. Eta dantza proposamen batzuk ere baditugu biharko larunbata. Stravinsky lana Tuterako Gaztanbide antzokian eskiniko da 8etan, eta Kualia berriz Azkoiengo kulturretxean atxaldeko 8etan, eta igandean berriz San Adriango kulturretxean atxaldeko 7:30. Eta lan honetan ideia zientifikoak eta sormen koreografikoa parez pare jarriko dituzte. Dantza vertikalaz gozatzeko aukera izango dugu Del Revés konpainiarekin Portugaleteko Realia Industria Museoaren fatxadan, eta hau jakina gauean izango da, gaueko 10etan argiztapen eta berezia dutelako lan hauek. Eta diskursos polifonikos lana berriz, larumatean atxaldeko 8etan eta igandean 7etan eskiniko dute Bilboko La Fundizionen. Eta bertan dantzaren eta soinuaren arteko harremana landuko dituzte. Hoexek proposamenak larun batera dagokionez, larun batari dagokionez, baina iganderako ere baditugu beste gutxi batzuk, baina igande zalentzatu jana. Hori da, balkoiatzean emakumeak kantari lana Leitzako herri aretoan eskiniko dute 7etan, Nafarroa erdialdeko emakume artistei egindako omenaldia, eta bidantza proposamen, muchos caballos galopando pueden hacer temblar la tierra, asko gustatzen zait izenburua. Errenteriako leku honan 7etan eskiniko du birusa dantza taldeak bere azken lana, eta taldearen indarra, eta horrelako, hori ikusiko dugu batez ere, eta hileak, eta horrela dantzan mugimendu indartsuekin. Eta Alai familian ikuskizuna, Lasala konpainiarena Bilabonako gure antzokian eskeniko dute 5etan. Gure zirkuak ere bere aurtengo bira hasiko du Olaberrin, eta Donostian Poltsiko antzerki jaialdia hasiko da, eta bertan euskarazko antzeslanak ikusgai asteburu hontan eta hurrengoan. Oiana Maritorena genbe, eskerrik asko, eta datorren ostirale arte. Hoxe, datorren astera arte. Zain osko. Berdin. Eta entzuleko Jurita Biok hemen garatzen gara, ze entzuten ari zareten mugan datorren astean bigarren kafean izango dugu. Eta zozketa bat egin behar dugu. Inork eutxi ez dezan berriz berandu da zauri bera da zal historia zeldu da baina iesi da zaldi beltzen moduan berri zaude amaieran gaur zure. Goiuri, datorren astean mugantarrak gurean izango ditugu, baina Antzokizarrean kontzertu zinez berezia dute. Sorpresak izango direla badakigu. Askoz gehiago ez dute kontatu nahi izan, baina ni ziur nago porra bat egiten hasiko banintz, asmatuko nituzkela, bertan izango lituzketen bidelagun batzuk, baina ez dut egingo, esan dut egingo banu, egiten hasiko banintz. Ez egin, zenik sorpresa izatea nahi dut. Ze benetan... Joango zara kontzertura? Ari naiz, gauzatxo batzuk mugitzen joan alizateko. Ni bai. Ara, zu bai? Bai, ziur. Gero zitut dagoeneko sarrerak. Ni agian joango nahi. Entzuleok, muganen kontzertura horbildu nahi baduzu, eta bide batez, euren lan berria bizitza ozen denean bat eta bi, badakizue bi golpetan atera dutela, kantu lasaiagoek osatutako lehengo zati bat, eta kantu kaineroagoek osatutako beste zati bat, guk gure zozketa propia egingo dugu. Noski baiet, ze guk nahi dugu gure entzuleek, guk bezain beste gozatzea, eta nahi dugu gure entzuleak,
bertan egotea, Muganen kontzertuan, esan bezala, maiatzaren 17an, arratsaldeko 7etan, antzoki zaharrean. Esan bezala, bizitza gozen denean disko aurkeztuko du taldeak egun hortan, estudioko beraien 3. lana, eta entzule zer esaten duzu, egon nahi duzu, bai, ala ez. Bueno, egon nahi duenak, jakin dezala, gure sareetan topatuko duela bidea, zozketan parte hartzeko. Bizitza ozen denean bat eta bi disko bat lasaia orain arte entzuten ari ginen ezaldi zuria bezala, eta bestea berriz, kaineroagoa, rockeroxegoa, Muganen girotik gertuagoa kaso, bizitza ozen denean bigarren hori, eta tira, guk bi sarrera zozkatuko diztugula zuen artean entzuleok, datorren astean, datorren ostiralean, datorren igandean, aizkeri nintzen, datorren igandean, Antzoki Zaharrean Mugan ikusiale izateko. Gure sareak jarraitza besterik etzaizue geratzen, eta parte hartzea, baina zer galdetu edo zer eginaraziko diegun, ez du argitu Goiuri. Ez, esan dizuet, gure sareetan topatuko dutela modua parte hartzeko bereziki, gure Instagram kontuan, beraz, sartu, bigarren kafearen Instagram kontuan, kuskusiatu, eta hortxe storietan topatuko duzu parte hartzeko modua. Entzuleok, gu bagoa 3 minutu eguerdiko 12etarako bizitza ozen denean kantu honekin utziko zaituztegu, eta tira, datorren astelean hementsi izango gara, goizeko 10:05 zuekin bueltan. Asko gozatu, datozen egun hauetan. Goiuri Zizarandia, astelener arte. Agora. Jasen eman gabe dena itxaso erdoa ulertzen ez dugu baina gordeko zu nahi ez duzun zaman inoiz entzun gazu baina ez zaitez galdu nire beldur bildumetan berri baina gordeko dut nahi ez duzun zama berriz entzungo dazu baina ez zaitez galdu nire beldur bildumetan ez ezaitu minez keinurri zorretan zer mundua lobo jotzen duenean aire zitarotzean berriz zaude urez lepo lekuan bakarrik zaila denez beste bat bilatzen azten gera naiz estali urez gero erruan Keep calm and bigarren kafea.